Good afternoon, Egunon. It's a very difficult. Arratsaldeon eta egunon. Benetan zaila da jardunaldi hauei itxiera ematea. Bazkaltzeko gogoz garelako danok, ezta? Beraz, laburra izan behar dut eta aldi berean interesgarria ere izan behar dut. Lehenik eta behin, benetan harrituta nago eta oso pozik nago hemen egoteaz. Eta ziurrenik zuek ere ados egongo zarete. Lekua bera ederra da benetan, mendia, itsasoa, natura, edertasuna bete-betean. Beste leku batzuetan ere batago hori, baina hemen beste gauza bat ere batago, teknika. Eta teknikan ez dira berriketan jarduten, egiten dutena erakutsi ere egiten dute, eta zer egin behar den erakusten digute. Eta gainera, liderarak buru belarri ari dira lanean, sailburuetatik hasita, sailburua, sailburu ordea, irakasleak, leku guztietan ikusi dut liderrak izateko gogoa. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta azkenik jendea ere zoragarria da, musika, dantza, kultura eta jendea, berriz diot. Hori dena ondarea da, ondarea, eta gainera berritzeko gogoa baldin badaukagu bikaintasunerako bidea seguru dugu. Horregatik, teknikako guztiei, irakasle guztiei, lanbide zeketako irakasle guztiei, jakin ezazue benetan lan bikaina egiten ari zaretela. Whatever is possible to the rest of the world. What is bus today? Beraz, egiten duzuen hori orain munduari erakutsi behar diozue. Egiten duzuen hori ez delako mundu osoan gertatzen, mundua askotarikoa da. Leku batzuk ez daude ondo garatuta. Erronkak asko dira, handiak dira. Eta esperimentu asko egiten ari dira eta baita lanbide heziketaren arloan ere. Eta horregatik nik uste dut garbi eduki behar dugula, ezin dugula eredu bakar bat eduki guztientzat. Testu ingurua bera oso garrantzitsua eta testu ingurua ondo ulertu behar dugu. Edonolare badira egia batzuk unibertsalak direnak. Eta orain, saiatuko naiz azaltzen nola 4.0 industriak baliagarria izan daiteken industria hori helburu iraunkorrak lortzeko. Eta gainera datu honek mundu guztirako balio du. Ekonomikoki erabatean, leku batean edo bestean egon. Denok nahi dugu mundu baketsua, denok nahi dugu mundu aberatsagoa lortu. Baina, 4.0 industria baliagarria izan daiteke benetan horretaz hitz egingo dizuet. Azken egun hauetan, behin eta berriz jardun dugu gai honetaz, ezta, eta orain garbi ikusten dugu zein den bidea, ez dugu berriz ere errepikatu behar, denok dakigu mundu aldatzen ari dela. Eta oso azkar ari da aldatzen. Eta zer egin behar dugu guk aldaketa honen aurrean? Eta gainera, aldaketa hori digitala da soilik? Galdera da, eh? Aldaketarako hiru motibo ikusten ditugu. Batetik digitalizazio daukagu, bestetik aldaketa klimatikoa eta hirugarni migrazioa. Hiru elementu horiek bultzada ikaragarria ematen diote aldaketari. Baina guk hemen digitalizazioaz bakarrik hitz egiten dugu. Digitalizazioaz eta 4.0 industriaz. Eta horregatik, saiatuko naiz azaltzen, digitalizazioa ere lagungarria izan daitekeela gure ametsak lortzeko. Eta prozesua zein den azalduko dizuet. Ez da nahikoa zer egin behar dugun jakitea. Nola egin ere jakin behar dugu. Zer behar dugun. Esate baterako, you need to understand world is very very complex. Afrikan zer egin behar den gai honi gai hau korratzeko, mundua oso konplexua delako eta mundu honetan denok izan behar dugu berrizaleak eta berritzaileak zentzu guztietan. Orduan bakarri lor dezakegulako nahi dugun hori. Nik adibide batzuk jarriko dizkizuet. Aldaketa hauen aurrean zer egin jakiteko. Ta aldaketa gerta daiteke Afrikan, Asian, Latin Amerikan edo beste edozein lekutan.
Aldaketa asko ari dira gertatzen leku askotan. Mundu aldatzen ari da, eta adibideak asko dira, nola lan egiten dugun, nola bizikaren, nola pasatzen dugun aisialdea, nola gizarteratzen garen, hori dena aldatzen ari da. Eta leku batera iristen zarenean, egiten duzun lehenengo galdera da balduzu interneterako konexiorik. Hori etzen gertatzen duela 10 urte. Hau da, hortxe duzu aldaketa bat, isili-isili, baina denok ari gara aldatzen. Eta batzuek esaten dute, mugikorrean inoiz ezken duela bideo bat ikusiko, baina hori denok egiten dugu gaur egun. Hau da, gauzak aldatzen ari dira, berriz diot, oso azkar gainera, oso bizkor. Eta alde horretatik badira hiru gauza oso garrantzitsuak direnak. Bata egokitzeko gaitasuna, bigarrenik erreakzionatu egin behar dugu, eta hirugarrenik aurre hartu behar dugu aldaketari. Eta nola egin dezakegun hori, zer dugu, pildora magiko bat, edo prozesu bat daukago. Teknikan ikusi ditugu adibide batzuk. Ikusi dugu nola lan egiten duzuen, eta teknikako adibide batzuk erabili nahiko nituzke, eta Unebox zentroetako beste batzuk ere bai. Mundu aldatzen ari da, bai, baina baita lantegiak ere, lantokiak ere, eta joera bat baino gehiago dago alde horretatik. Lehen teknologia diverte agendun, eta orain teknologia konvergentea daukago. Denok dakigu, munduko herrialde batean, ingenieritza mekanikoa eta zibila eskaintzen dutela. Eta horiek ikastaroak dira, ezta? Baina gero beste herrialde batean, teknologia, mekatronika, bioteknologia, informazio eta komunikazio teknologiak dauzkate. Eta teknologia hori denak konvergenteak dira. Mekatronika hitz egiten dugunean ez da mekanika, ez elektronika. Sistema integratuekin ere badu zer ikusia, informazioarekin ere badu zer ikusia, eta teknikan egon baldin bazarete konturatuko zinaten hori jada sistema berritzaile badela. Beraz, divergentetik igaro gara konvergentera. Beste adibide bat, lehen petroleoan zegoen oinarrituta gure energia. Orain bioa eta berriztatzaileak geroz eta garrantzi handiagoa dute. Eta petroleoa apurka-apurka desagertuz joango da, konponbide berriak aurkituko ditugu eta beste bide bat lortuko dugu. Eta ezkia geotermikaz edo eguzki energiaz ari. Beste hainbat gauza ari dira ikertzen, beste konponbide batzuk aurkitu nahian gabiltza. Eta nekazaritzarako ere balioko dute, esate baterako. Hirugarren iraultza industriala ezagutu genuen, ezta? Badagoain laugarren iraultza industriala erantzagoaz. Gure lagun askok galdetu didate. Tira, ondo da. Baina automatizazio hori lehen ere bazan, baina orduan ez genuen adimen artifizialik eta ez genuen laugarren iraultza industrialari buruz hitz egiten. Beraz, zein da aldea? Ze alde dago orainaren eta 80-90 markadaren artean? Zer da berria? Zer dugu berritik? Zer ari da aldatzen? Gai honetan sakonago jo behar dugu. Eta zer ikusiko dugu sakon aztertzen baldin badugu kontua? Bueno, tira, lehenik lurrina izan genuen. Lurrinak ekarri zuen lehen iraultza industriala, gero elektrizitatea iritsi zen. Gero hirugarren iraultza industriala etorri zen. Eta hor iritsi ziren robotak eta automatizazioa. Beraz, zein da iraultza industrial horren eta gaur egungo automatizazioaren artean, 4.0 industriaren artean. Industria honek, 4.0 industriak, eta hau garbi eduki beharra daukagu, sistema ziberfisiko bat da industria hau. Hau da, mundu virtuala eta benetako mundua geroz eta hurbilago daude, loturik daude, interkonektaturik daude, horretarako erabiltzen dituzte sensoreak, 3D, impresorak, interneta, eta bar. Oraindik ez dakigu nola definitu,
baina badakigu oso ezberdina dela eta oso ezberdina izango dela. Esate baterako gidaririk gabeko automobilak izango ditugu, edo ni egon naiteke nire bulegoan eta jakin dezaket nire hozkailuan esnerik badaukaten, edo ez, etxean. Hau zoragarria da, eta gaur egun ari da gertatzen. Dena laino batean dago, dena konektaturi dago. Eta badauteko batzuk garbi daudenak eta beste batzuk ez. Zer den positiboa? Bueno, gizakiaren mesederako erabil badezakegu, ba onerako da. Baina tiro, deno dakigu zer gertatu den esate baterako Facebookekin, ez da. Ez dakigu noraino iritsiko den kontu hau. Legediak ere badu zer esana, pribatutasuna, gauza horietanak. Lege horiek orain ari dira onartzen. Zibersegurtasunak geroz eta garrantzi handiagoa izango du. Big data. Gauza hauetaz guztietaz hitz egin dugu. Baina niri 4.0 industria terminoa bera entzute asko gustatzen zait. Niretzat ez da Afrikako urruneko herrialde batekin konektatzeko modua. Eta zuek galdetuko duzu, zergatik hitz egiten duzu 4.0 industriaz eta iraultza industrialaz? Ez baita gauza bera. Zerbitzuetan, industrian, arlo guztietan ikus daiteke hau. Esate baterako irudi honetan pizti faktoria badaukazue eta nola erabiltzen den. Hau Norvegian da UBEX zentro batean. Baina teknika bera ere ikusi dugu nola funtzionatzen duen, ez da? Eta gero ospitalak ere badauzkagu, osasun sistema, osasun gintza, eta hori ere oso garrantzitsua da. Duela urte gutxi ezinezkoak ziren gauzak egiten ari gara gaur egun. Lehen ez genuen gizarte inklusiboa, bazterkeria handia zegoen, baina teknika eta teknologia honi esker askoz ere barneratzaileagoak izan gaitezke. Eta gero ostalaritza daukagu, hotelak dauzkagu, hau da, aplikazioak konta ezinalak dira. Eta zein da gure bete beharra, irakasle eta ikasle modura? Ba, teknologiaren magia hori ondo erabili behar dugu. Bakean bizi nahi dugulako, aldala pozi bizi nahi dugu. Mundu honetan denok batera gaude, ezin dugu ahaztu. Eta horregatik ikaslei erakusten diegunean, zeozer erakusten diegunean, ezin diegu galdetu soilik, ezagutzen alduzu teknika hau, ez? Ez hori ez da nahikoa. Ikaslek balore batzuk behar dituzte, etika bat behar dute, ikuspegi zabalago bat behar dute. Bestela, banaketak sortuko ditugu, inklusioa ez baino. Horregatik, jakin behar dugu, aplikazioak edo zertarako balio dutela eta kontuz erabili behar direla. Horregatik dauzkagu 17 helburu hauek. Munduak hala erabaki du, plana oso handinaia da. Eta batzuek aldatzen dute. Baina, erabaki dute txirotasunak desagertu egin behar duela 2030 urterako. Baina nahi galdetzen baldida zuen posibilote den 2030 urterako helburu hauek lortzea posibilote den, nik uste dut ez ezinezkoa izango dela. Edo nola ere, helburu batzuk jarri behar dira. Eta helburu horiek handiak izan behar dute, bestela ez gara joango inora. Eta horregatik jarri ditugu helburu hauek. Eta horregatik dira helburu hauek hain handiak. Nik badakit, herrialde bakoitzak esango duela tira, hori ondo dago garapen bidean diren herrialdeetarako, adibidez, baina zer gertatzen da herrialde txiki-txikietarako, txiki-txikietan markatu. Beraz, helburu hauei kontuz eta arretaz begiratu behar diegu. Eta ikusiko dugu, muinean, erdigunean, beti ezagutza dagoela, ezagutza eta gaitasunak. Ezagutzarik eta gaitasunik gabe ezin dugu irakaskuntza sistema honi jarri. Ezin dugu osasun sistema honi jarri. Erdigunean beti gaitasunak eta ezagutza daude. Gaitasuna da gauzarik garrantzitsuena herrialde guztietan. Horretan zorionekoak gara behintzat. Eta gaitasun horiek sustatu behar ditugu herrialde guztietan.
Beraz, aipatu dut, 17 helburu dauzkagu. Berrikuntza teknologiaren bitartez. Esate baterako osasun arlora joaten baldimana, zerbitzutera, nekazaritzara, energia garbien arlora joaten baldimana, zenbat esperimentu ari diren egiten. Hori ikusten dudanean, konturatzen naiz, lan gaitzak, zailak, arriskutsuak eta zikinak ezabatu egin nahi ditugula. Hau da, zaila, zikina eta arriskutsua. Hori da gustatzen etzaiguna, ez da? Eta gaur egun, jende asko horrelako lanetan aritzen da, lan zailetan, lan zikinetan, hiri handi askotan ikusi dut hori. Eta horri bueltaman behar dugu, iraulio egin behar dugu egoera hori. Eta teknologia lagungarria baldin bada, ba, ederto, baina kontu handi zibili behar dugu. Azkundeak ez du ezertarako balio enplegurik sortzen ez baldin bada. Azkundea nahi dugu, baina enplegua lana ere bai. Bestela, hobe astiruago hazi. Ez da? Ekimen teknologiko asko iritsiko zaizkigu. Saieste zina da, baina ondo planifikatu behar ditugu. Mundu hobea sortzeko. Ezin dugu eziketaztu, osasunaztu, goseteak, txirotasuna, ezin ditugu gauza horiek aztu. Hau da, azkuntza ekonomikoa gauza horiek konpontzeko balio behar dute. Eta ni nire buruari galdetzen diot, zer egin alde horretatik, zer egin arrakala digitala saiesteko, zer egin? Herrialde garatu batzuek ikusi dute ez daudela hain aurreratuta esate baterako algoritmoen irakaskuntzan. Edo adimen artifizialan irakaskuntzan. Edo ikaskuntza automatikoaren arloan. Kontuz beraz. Ez dezagun beste arrakalari sortu, arrakala berririk sortu. Eta hori gerta daiteke ez baldin bagara zentzuz eta kontuz ibiltzen. Orotara, 748 milioi heldu gara. Eta 115 gaztek oraindik ez dute nahikoa gaitasun digitalizazioaz profitatzeko edo abantaila hartzeko. Zeozer egin behar dugu. Hau da, gure konponbide teknologikoak ateak zabalik izan behar dituzte. Heldu eta gazte horiek ere izan behar dute irismena. Naiz eta irakurtzen eta idazten jakinez, horrelako asko baitako oraindik. Esate baterako, zer gertatzen da Uber aplikazio bat erabiltzen dugunean taksi bati deitzeko? Guk erabiltzen ditugu aplikazio horiek, zuek erabiltzen dituzue. Baina, zer gertatzen da esate baterako Indian, India pobria da, eta jende asko analfabeto da. Hori ezinezkoa da aplikazio hori erabiltzea, ezta? Hor beste arrakala bat sortzen da, arrakala digital bat, kontu handiz ibili behar da. Alfabetizazio programak eskaini behar ditugu, eta hori denon ardura da. Beste gai bat, ze aldaketa dauzkagu gogoan edo buruan? Bueno, aldaketa bat izango da, adibidez, lan egiteko eta bizitzeko modu aldatu egingo dela. Kualifikaziori gutxienekoa behar duten lanpostuak desagertu egingo dira, ziurrenera. Beste gauza bat, gizakiaren ongizateak gora egin behar du, horretarako premia sortuko da. Eta zeintzuk dira erronkak, horiek helburuak ziren. Bueno, lehenik eta behin esan dut. Azkundeak enplegua sortu behar du. Ezin dugu hori ahaztu, bestela oso prezio garestia ordainduko dugu. Beste gauza bat. Arrakala digitala saihestu behar dago. Gizarteak inklusibo izan behar du. Genero arteko diferentziarik ezin dugu onartu. Banaketa hori, genero banaketa hori gainditu beharra dago. Eta baloreetan oinarritutako heziketa edo hezkuntza eskaini behar dugu. Balore etikoak giltzarrizkoak izango dira etorkizunean. Eta azkenik, hori dana ondo erabili behar dugu helburuak lortzeko.
But how to do that? Tira, esan dut zer egin behar dugun, eta zer, eta nola egin behar dugu. Tira, hemen baditut lagun batzuk Afrikatik etorri direnak, Seixelekoak, eta galdetzen didate. Tira, eta horrek zer ekarriko digu guri, zer ekarriko dio gure herrialdeari? There is a need for center of excellence among the innovations those who are going on. Tira, hori horrela da, gure lanak ez du amaierarik, bikaitasun zentroak oso beharrezkoak dira, baina urrunago begiratu behar dugu. Gizarte inklusioa izan behar dugu gogoan. Teknologia zabaltzen ari da, eta mundua geroz eta ez dakit nola esan. Esate baterako, bidaiatzeko geroz eta oztopo gehiago daude, eta jende asko ari da sufritzen momentu eta munduko leku askotan. Eta ikuspegi hori espadago ez dugu ondo aurrera egingo, eta horretarako beste ikuspegi bat eta beste kurrikulum bat behar izango dugu. Ze aldaketa hauek guztiek ezaugarri komun batzuk dituzte, disiplina artekoak dira. Teknologia guztiek ikerketa eta garapena dute jokmuga, gainera teknologia horiek guztiek edo guztiak intentsiboak dira informazioari dagokionez, eta bestalde bizitza zikloak oso laburrak dira. Beraz, guk sortu beharreko sistema hori arina izan beharko da, azkarra, bai ikasleari begira eta bai sistema osoari begira. Eta hori nola egin? Ba, gaitasun teknikoak ikusi dugu ez direla nahikoa. Lan munduan jarraitzeko beste zerbait behar da. Gaitasun sorta zabal bat behar izango da, batetik gutxieneko gaitasunak, gero zeharkakoak direnak, eta baita espezializatuak direnak ere. Horiek guztiak beharko dira eta denak batera. Batzuetan espezifikoak bakarrik irakasten dizkiegu ikasleei, eta hori ez da nahikoa. Aldaketa teknologikoekin ezin da hori bakarrik erakutsi. Ni unibertsitateko irakaslea naiz, eta orain dela 20 urte, nik lanbide heziketako zentro batean irakasten nuen, eta nola lan egiten genuen? Ba, nik irakasten nuen, eta nire gelatik gertu, nire ikasgelatik gertu, Intelen lantegi bat zegoen, eta Intel hor txip pila bat lantzen ari zen, hor egon ziren, eta nik arkitektura irakasten nien nire ikaslei. Hori harrigarria da. Arkitektura irakasten ari nintzen eta alboko enpresan beste zerbait egiten ari ziren. Ni irakasten ari nintzen hori ja era bat zaharkituta zegoen, beraz. Hori irakatsi beharrean, zergatik ez nuen beste zerbait irakatsi beste modu batean, hau da. Arkitektura generikoa, prozesatzaileen arkitektura, hori zergatik ez erakutsi hori. Hori esan nahi dut, zeharkako gaitasunei hitz egiten dudanean. Bestetik, ikasteko gaitasuna erabat zeharkakoa da. Egokitzeko gaitasuna ere izan behar dugu, ni neu orokorrean egokitzeko gai naiz, baina hori landu behar da. Baina jakina, teknologian oinarri batzuk ere behar dira. Oinarri horiek konfiantza emango digute, eta galdetzen badigute lan elkarrizketa batean, ezagutzen alduzu Java hizkuntza. Ba, behar bada zerbait badakizu, baina zuk esango diezuna, behar bada zerbait badakizula, baina gehiago ikasteko aukera ere izango duzula. Ze gertatzen da unibertsitateetan, ba, batzuetan ikusten dugu, gaitasun jakin bat lantzen dela. Eta hori ez da nahikoa. Egokitzeko gaitasuna izan behar dugu. Jakin hor dago, zientzia, teknologia, arteak denetik. Irakaslea garen neurrian oso erresa da esatea, STEAM gaitasunak izan behar ditugula, espezializatuak eta transversalak, baina jakina 40 ordu baino ez ditugu astean, 40 ordu baino ez. Eta 40 ordu izan da, ezinezkoa da hori dena ematea. Zuzendaritzatik hori esaten digute, ez da, zati txikiago irakatsitan nahikoa da, ez daukagu nahikoa ordu.
Ba, kasu hortan zer egin behar dugu irakusteko gaitasuna hobetu. Eta hori erakutsi digu teknika erronketan oinarrituta erakutsi behar dugu. Edo beste batzuek berrikuntzan oinarritutako irakaskuntza deitzen diote. Hau da, ikasgaika irakatsi beharrean zuek teknikan zer egiten duzue. Beste modu batean erakutsi, arazo bat jarri duzue mai gainean, eta gero ikasgai bakoitzeko ezagutza erabili duzue hasierako arazo hori, erronka hori konpontzeko. Lan zaila da, lan gogorra da. Nik uste dut gai honi buruz sakonago eztabaidatu beharko genukeela. Teknikako irakasleekin batera landu nahi nuke hau, irtenbidea nola aurkitzen duten ikusteko. Badakit taldelana lantzen dutela, badakit ikasleari begirako irakaskuntza dela, eta hori guzti hori magia iruditzen zait neri. Zen nere ustez hori da zentru guztietan erabili beharreko filosofia. Kontu ez da bakarrik ikasketa plana kurrikuluna egokitzea. Kontua da irakasteko modua ere aldatu beharra daukagula. Eta gaitasun horiek lortzeko, hau da, trebetasuna eta egokitzeko gaitasuna lortu nahi badira, ba, teknika bezala landu behar da. Lehen ikusi dugu hainbat herrialdetan nola lan egiten dute, no, mekatronikak, zer nolako eragina dukan, hori dena ari gara ikusten, ba, ikusi beharra dago. Gaitasun praktiko ipixu handia ematen zaie. Eta guzti honetan kalitatearen beste ikuspegi bat behar dugu orain. Beti kalitateari buruz hitz egiten dugu eta produktuen kalitatea izaten dugu goguan. Baina kalitatezko produktuak eginda ez dugu arazoa konponduko. Prozesua ere hobetu beharko da. Prozesua hobea baldin bada kalitatezkoa izango da. Eta kasu honetan Japonek zer ekarri zuen? Japonek ekarri zuen kalitatearen gestioa, baina horren guzti horren oinarrian pertsonak daude. Eta orain pertsonen gainetik edo alboan berrikuntza daukagu. Eta berrikuntzak horrelako garrantzia baldin badauka, ikusi behar dugu metodoak zer garrantzi duen. Eta nik orain bukaeran ja aurretik zer dugun erakutsi nahi dizuet. Nola iritsi lortu nahi dugun horretara. Eta gauza batzuk iradoki nahi dizkizuet. Gela itxiak nolabait esan apurtu egin behar ditugu. Ezin dugu bakoitza bere aldetik jardun. Teknikako adibidea jarriko dut berriz. Ez da zer egin du teknikak. Hemengo pimen industria erabili du inguruan, eta zer egin du? Asteko guztiak elkarren berri izaten jarri. Ekosistema lokal moduko bat sortu dute. Herrialde mailan zer gertatu da? Herrialde mailan ere hainbat komunitate ditugu, eta ikusi beharko dugu zeintzu diren gure bazkideak, ikusi beharko dugu zer egiten duten, eta lehen esan dudan bezala, itxita dauden lauki hoiek edo gune hoiek zabaldu. Eta beste agente batzuk ere gogoan hartu beharko ditugu. Horregatik diot ezin garela geurean bakarrik itxita geratu. Zabalago, ikuspegi zabalagoa izan behar dugu. Eta itxitasun hori vertikala edo vertikala ere izaten da. Horrekin batera oztopoak gainditu behar ditugu. Askotan aipatzen dugu oinarrizko irakaskuntza, lehen mailako hezkuntza, bigarren mailakoa, lanbide heziketa, goi mailako hezkuntza, unibertsitateko irakaskuntza. Nork egin du banaketa hori? Guk egin ditugu banaketa horiek, baina ikasleekin zer gertatzen da? Ikaslek prozesu hori guztia gainditu beharra izaten dute. Baina orain esaten digute gainera etengabeko ikaskuntza dela bidea. Etengabe ibili beharko dugula ikasi eta ikasi. Eta honek zer erakusten digu? Garai batean eskolara joaten ginen eta eskolatik irtetzean bizitza osorako lanpostu bat lortzen genuen. Baina gaur egun gauzak erabat aldatu dira. Lau urtetik behin teknologia etengabe aldatzen da. Beraz, eskolatik lanera joaten gara, baina gero lan mundutik berriz eskolara bueltatu beharra daukagu. Hau da, etengabe ibili behar dugu mundu horretatik bestera, eskolatik lanera, lanetik eskolara. Eta hori egin ahal izateko oztopoak, langak bota behar dira,
Askotan langa handiak daude goi mailako irakaskuntzaren eta lanbide heziketaren artean, eta horrek ere, oztopo horrek, horma horrek ez dauka zer ikusirik. Ze nanoteknologo bat ez da nanoingeniari bat baino hobea, ez da? Mekatronika hor dago, mekatronika behar bada aplikatuagoa da, eta behar bada bago beste ikasgai bat akademikoagoa dena. Barrera horiek guztiak hautsi egin behar ditugu. Eta hau bihotz-bihotzez esaten dut. Ni herrialde askotan egon izan naiz, eta ikuspegi horrekin hitz egiten ari naiz. Mundua badakigu era bat aldatzen ari dela. Eta honekin batera berritzeko inspirazio edo gogo hori zabaldu behar dugu. Gaur gu guztio gure herrialdeetara bueltatuko gara eta denok hitz egingo duzue hemen entzundakoari, ikusitakoari buruz. Baina nik hau esango dizuet. Teknikak egin duen hori guztia egin badu, guk geuk ere egin ahal izango dugu gure herrialdeetan. Baina hor, inspirazio iturri izan behar dugu. Europako batzordeak proposatu du zerbait bide horretan eta UNESCO nere norabide horretan goaz. Berrikuntzako nodo bat sortzen ari gara, ideia hori helburu duela. Zuekin elkarlanean jarriko naiz, ea alegin hau gehiago edatzen dugun ikusteko. Europan, badakigu, institutu batzuk oso aurreratuta daude, bazuen bete beharra izango da Afrikako bazkideei edo Asiakoei laguntzea, gutxinez asmo hori baldin badaukate. Hor gainera, norabide bikoitzeko jakintza transmisioa egongo da. Horrekin batera, ezberdintasunak txikitu behar dira, gutxiagotu egin behar dira, eta bestetik ikaste prozesuaren lau oinarriak hartu behar ditugu kontuan. Jakiteko ikasi behar da, lan eginda ikasi behar da, izaten jakin behar da, eta horrekin batera elkarrekin bizitzen ere ikasi behar da. Hoiek dira lau zutabeak. Jakiten ikasi, egiten ikasi, baina zer egin nahi dugu ikasitako horrekin guztiarekin. Ez gabiltza bakarrik lan munduari buruz hitz egiten, horregatik dira baloreak ere hain garrantzitsuak, eta horregatik ikasi behar dugu elkarrekin bizitzen ere. Gure gizarteak mina baldin badauka, gure komunitateak mina sentitzen baldin badu, orduan ezer gutxi egingo dugu hezkuntzaren alde. Eta hori arazo sakona da. Hezkuntza gakoa da garapenak aurrera egin ahal izateko. Hezkuntzak txirotasunak eta ezberdintasunak gainditzen lagunduko du. Eta bukatzeko ja aipamen hau baino ez. Pertsonek ikusten dute gauza gertatzen ari dela eta galdera egiten dute. Zergatik nik amets egiten dut eta esaten dut. Eta zergatik ez nik ere. Eskerrik asko.